ni ahaztu nintzen Euskadiko txapelketa zala, eta gehiago nintzen pentsatzea lasterketan, eta Euskadiko txapelketa bigarren mailan bezala utzi nun. Eta egia esan, egia da aurreko karreretan, 23 urte zazpikoetan, horri bili naizela, eta gian falta izan duzai lehenengo postua, eta espero ala ez, baina ondo etorri izan. Niretzat errepidea, atatzen naizen lasterketa honetzat konpetizioa da azkematen. Egia da gian pistan lan espezifikoa egin detela, baina ni beti bultzatzen dut esatea pista eta errepidea biak bateragarriak dilera erabat. Eta orduan errepidea orain konpetitzeko erabiltzen dut. Eta egia da pistarako ere bai lan hori ondo etortze zaidala, baina konpetizio modun hartzen dut ere bai. Baina udara partera begira, munduko txapelketa eta beste proba Alemanian ere ibili zara. Nola ikusten duzu zure burua guain pistako demoraldi honetarako? Egia esan helburu nagusitza jo dut 23 urte zazpiko Europako txapelketak, eta Alemanin izan geha, eta espero dut beste bi opare bat aldiz joatea atzerrira omniuma edo frogak ondo prestatzea eta esperientzia eta lana egitera. Eta, espero dut abuztura ondo iristea. Esan daiteke egian, bultzada txiki bat izan duzula orain arte, orain bultzada hori falta da. Leireia ez dago taldean, zure taldekide izan dena, berarekin egindako proba guztiak egin ondoren, uste erabaki du. Aurrera egiteko pausu horretan, nabaritu duzu bere hutsunea? Bai, nabaritu dut. Guain Alemanin ere Tania eta biok izan gera, eta, ia da Taniaren taldekide bikaina dela, baina azken batean bera abiadura frogak egiten ditu, eta agian leireren falta ere sumatu du, igual agian lasterketa ondoren berarekin hitz egiteko, edo, azkenean kontsejoak emateko eta bar, baina, berak emandako aholku guzti kontuna izango ditut, eta bera gabe aurrera jarraitu behar dut. Benizarnet, zure kasuan ere Euskadiko txapelketan lehenengo postua, eskuak altxata sartu zinen helmugan, nolako sensazioak bizi dira momentu horretan? Azkeneko karreratan enitun bate sentsazionak eukitzen, eta azkeneko karrera honetan helmuga pasa eta eskuk altxatze horrek beti postasuna emateo gaina Euskadiko txapelketa izan da gehiago. Orain Euskadiko txapelketa irabazi baduzu ere, demoraldia etzen hanka honez hasi ez, errepidean. Esan duzu bezala sentsazio txarrak izan ez, nola ematen da horri buelta? Azkenen jendean laguntza hori eukitzak asko balio motibatzeko eta hola, ze karrerak pasala beti ere sensazio txarrakin joan, eta orduan azkenen psikologikoki bultzada hori emateko laguntza eukitza oso beharrezkoa. Euskadiko txapelketa irabazi duzu, baina orain pistako ere begira ere bazaude. Espainiako selekzioko kontzentrazio batera joateko prest, ze kontzentrazio da hori? Bertan Europako eta munduko txapelketako postua jokatzea, eta azkenen presio pixka bada dena aste beten jokatzen zurako, baina, eozer gauzateatzeare pozikotekoa da berta juteko aukera eukitzatik. Hautatua izatea gauza zaila izaten da. Zuen kasuan zenbat zaudete postu hori lortzeko borrokan? 3 neska gaude bertan, eta 2 neskak eukiko aukera juteko mundial edo europeota. Orduan, 3 horien artean aldan hoben nahitea junberko deu eta ateatzela.